Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan Google Lens aplikazioaren inguruan hitz egitea tokatzen da, bale? Badakizu Googleen ekosistema oso zabala dela eta aplikazio ezberdinak dauzkala gauz ezberdinetarako. Baina Googleek egiten duen gauza on bada, beraien aplikazio ezberdinak nolabait saiatzen da aplikazio ezberdinak beraien artean erlazionatzen, binkulatzen edo integratzen, bale? Eta Google Lens kasu honetan Googleko batez ere telefono eta hitz egiten dugunean, bale? Beraien nolabait ekosistema horretan aplikazio ezberdinetan integratzen hasi izan duela ja urte batzuk eta gaur egun aplikazio ezberdinetan topa dezakegu Google Lenseren nolabait ikonotxoa, bale? Itzaldekin hasi baino lehenago, beti bezala goratzen dizue zalantzarik edo izan ezkero, komentarioan tala dukazue, bertan idatzi, izan behin beratzen joango naiz eta zalantzak argitzen saiatuko naiz, bale? Itzaldearekin hasita, Google Lens, bale? Errealitatea areagotuko aplikazioa da, bale? Realidad aumentada ditzen da. Eta funtzio ezberdinak dauzkat, bale? Hori bai, aplikazioak gure telefonoaren kamera erabiltzen du edozein funtzioetarako, bale? Horregatik realidad aumentadako edozein aplikazio, bai Googleen edo bai beste edozein, telefonoaren kamera erabiltzen du horretarako. Kasu honetan, zertarako balio du aplikazioa? Hizkuntza ezberdinak itzultzeko, objektuak identifikatzeko eta hauek zer diren begiratzeko, nun saltzen diren ze prezioarekin, bale, testua kopiatzeko eta bale, edo funtzio ezberdina dauzkate, bale, aurrera ikusiko dugu pixkat aukera hauek. Azkenean, nola funtzionatzen du? Aplikazioa irekiko genuke, aplikazioa behin irekita, kamera erabiltzeko baimena askatuko digu, beraz, kamera erabiltzeko baimena askatzen digunean, baimenan barko diogu nolabait aplikazioa behar bezala funtzionatzen nahi badugu, bale? Bestela, ezin izango du behar bezala funtzionatu, lehen esan duzuen bezala, kamera beharra duelako erabiliez funtzionatu izateko, bale? Beraz, behin baimena manda kamera erabiltzeko, kamerarekin nolabait apuntatuko dugu elementu ezberdinetara, bale? Bere garaian, 2017an Google Photosen aplikazio bezala edo, Google Photosen parte bat bezala hasi zen, bale? Bere ondago ja, bere aplikazio propio bezala sortu zen, gaur egun lehen esan dizuan bezala, Googleeko aplikazio ezberdinetan ikusiko duzue Google Lenseko ikono, bale? Google Lenseko ikono, azkenen kameratxo baten ikono izango da, eta adibidez telefono hartzen dugunean, kasu askotan izaten dugu Googleeko bilaketa barra hori, bale? Eta bilaketa barra horretan normalean bi aukera izaten dira mikrofono alde batetik, hau da, ahoz esateko pilatu nahi duguna, eta bestetik kameratxo bat izaten dugu. Kameraren ikonotxo hori zapaldu ezkero, bale? Google Lenseko aplikazio nolabait irikitzen da, eta erabiltzen hasi gaitezke. Beste aukera bat izan daiteke, gure telefonoaren kamerako aplikazio irekitzea, bale? Eta, karo, hemen ere kontuan izan barra daukagu, ze telefono daukagu, ze Android bertsio, ze Android bertsioaren arabera, gauz gehiago etortzen dire instalatuta edo gutxiago, eta instalatutaz badator, guk instalatu beharko genuke Google Lenseko aplikazioa aparte, edo aplikazioak aktualizatu, bale? Kasuaren arabera, baina orokorrean, telefono oso zarrazpada, gure telefonoaren kamera aplikazioa irikizkero, bertan ere izaten dugu ikonotxo bat, kameraren ikonotxo horrekin, bale? Google Lenseko ikonotxoa, eta bertan sakatuta, aplikazioa nolabait aktibatuko litzateke, erabilia izateko, bale? Lehen esan dizuen bezala, aplikazioak funtzio asko dauzka, bale? Eta, hemen ere aipatzen dira, bale, lanetarako tresna, hizkuntzak itzultzeko, testuak kopiatzeko, objektuei buruzko informazioa bilatzeko, bale? Funtzio ezberdina dauzka. Adibidez,
kalean edo zentokitan elementu bat ikusten baldin badugu, kasu honetan argazken ikusten duzuen bezala landare bat, bale? Ba, bueno, aplikazio irekiko genuke, nolabait elementua fokatu, botoia sakatu, bale? Bilatzeko argazki bat atako genuke bezala izango litzateke, bale? Beraz, bertan botoia sakatu eta bilaketa bat egingo luke Googleen, bale? Eta honen emaitza emango liguke informazioa emanez, bale? Ba, zelandare mota dan, eta bar, bale? Ba, Wikipedia, irudi ezberdinak ere emango liguke, eta bar, bale? Nahiko, hau da, Googleko bilatzailea erabiltzeko beste modu bat izango litzateke, bale? Hau da, kamera erabilita, argazki bat atera, eta argazki horretan dagoena bilatzen du Googleen, kasu honetan Google Lensek, bale? Google Lensek funtzio ezberdinak dauzka, eta aplikazio irekitzen dugunean, azpikaldean, nolabait, barratxo batean, testu ezberdinak izango ditugu, eta hor testu horiek dira funtzio ezberdinak, bale? Lau edo bost funtzio ezberdin dauzka, eta bueno, bertan aukeratu beharko genuke ze funtzio erabili nahi dugun, bale? Orokorren erabiltzen den edo hasiera batean aktibatuta etortzen dena, nolabait bilaketa orokorrak egiteko aukera izaten, bilaketa orokorrak egiteko aukera hori aktibatuta etortzen da, bale? Beste aukera bat izaten da testuen itzulpena, bale? Niretzako hau tresnarik ere onenetarako horretarako, eta gauza bera, bale? Telefonaren kameraren bitartez, kartel bat, liburu bat, aldizkari bat, zazor ikusten dugunean, eta testu hori ulertzen ez dugunean, hizkuntz hori ez dugulako ezagutzen, bale? Edo ezagutzen dugu, baina zalantzak daukagulako argi seguru zer esaten duen, bueno, itzultzailea erabilitzak egun nolabait, testu horretan zer dagoen adierazteko, bale? Eta horretarako, aplikazio honekin, testu hori kameraren bitartez nolabait fokatu, eta pantailan bertan agertzen zaigu testu horren itzulpena, bale? Oso erosoa da, bai funtzio honetan, eta beste dozein funtziorekin, bale? Google beste dozein funtzio erabiltzeko arazo bakar badoka, eta da interneta behar dugula, bale? Beraz, beste herrialde batera baldin bagoaz, horretan edo, eta funtzio hau erabili nahi baldin badugu, kontuan izan beharko dugu, herrialde hortako interneta erabiltzeko aukera izan behar dugula, ba? Adibidez, Europa mailan baldin badago, bueno, gaur egun ez da besteko araza, gure tarifarekin, Europako beste herri askotan nolabait interneta erabilitzak egulako doainik, bale? Baina Europar Batasunetik kanpo herrialde horiek ez daude akordio horren barruan, eta beste herrialde horietan interneteko telefonoko txartel bat erosi beharko genuke interneteko konexioa telefonon izateko, bale? Adibidez, beste aukera batzuk ere badaude, baina, adibide bezala hori jartzen dizuet, bale? Eta modu horretan interneta izango genuke aplikazio hauek edozein tokitan erabilizateko herri horietan, bale? Bestela, faktura derra iritsiko ez egoitxera interneta beste herrialde horietan erabiltzen baldin badugu, bertako nolabait konexio bat ez badaukagu, bale? Kasu honetan, Google Translate aukera honek, Googleeko beste zerbitzu batekin zer ikusi dauka, bale? Google Translator aplikazioarekin, gauza da, hau lehen hasieran esan dudan bezala, nolabait Google bere aplikazioak zerbitzu ezberdinetan integratzen saiatzen da, bale? Eta hemen, alde batetik Google bilatzailea, bestetik Google Translator, bale? Zerbitzu ezberdinak nolabait zerbitzu bakar batean biltzen saiatzen da aplikazio honekin, bale? Testuen itzulpena hori niretzako oso erabilgarria izaten da, bale? Batez ere bidaietan. Zalantzarik ez daukazue, dirudienez, beraz, aurrera egingo dut. Beste aukera bat izango litzateke testuak kopiatzeko aukera, bale? Gauza berdina. Irudian ikusten ez bezala, telefonaren bitartez, kamerarekin, aurrean daukagun kuaderno bat edo hor testu bat izango dugu, beraz kamerarekin apuntatuko genduke, eta botoiari sakatu, testu hori kopiatu egingo luke, bale? Beraz,
Bueno, hori ere, segun eta kasuaren arabera oso erosoa da, bale? Azkenean badakizu gaur egun informatikaren munduan, bale? Eta azkenean telefonoen kasua ez dago informatikako mundu hortatik kanpo, kopiatu eta pegatuko historia hori, bale? Lana asko aurrezten du, eta kasu honetan funtzio honek lan horretan laguntzen digu, bale? Hau da, eskuz berriro beste toki batean idatzi berri izanez, idatzi behar ordez, zuzenean telefonara hilta, bale, kopiatu, eta badukagu horren kopia bat, bale? Hau da, lana, nolabait aurreztu egiten dugu. Eta beste hau izango litzateke funtzio orokorra, bale, hasieran aipatu dudan hori, landare batekin ikusten genuen moduan, kasu honetan gauza funtzio berdina izango litzateke, baino elementu ezberdinekin, bale? Kasu honetan, bertan idatzita dagoena irakurriko dizuet, bale, ikusten dugun edozen objekturi buruzko informazioa bila dezake Google Lensek. Adibidez, kamerarekin monumentu batera apuntatzen badugu, Google Lensek haren historiari, arkitekturari eta kokapenari buruzko informazioa erakutsiko dizu, bale? Hau da, segun eta zer apuntatzen dugun telefonoko kamera horrekin, bale? Horren informazioa emango digu. Hasiera batean, landare baten informazioa ematen bazigun, kasu honetan, toki turistiko batean dagoen elementu arkitektoniko bat da, eta honen inguruko informazioa ematen du. Honen kokapena, honen historia, Wikipediaren estekare bertarik ibiliko da, bale, argazki ezberdinak, bideo batzuk ere erakutsiko dizkigu, bale? Hau da, Googleen bilatzailearekin egingo genuen bilaketa bat bezala, gauza da, Googleen bilaketa bat egiteko, hau da, Google bilatzailean bilaketa bat egiteko, testu bat idatzi barra dago, bale? Edo guk idatziz, edo ahotsez esaten baldin badugu, telefonoak hau testura pasatzen du, eta hori bilatu egiten du Googleen, bale? Kasu honetan, hori berdina egiten du, baina testua bilatu ordez, irudie baten bitartez bilatzen du, bale? Kamerarekin nolabait ikusi duen elementu horren bilaketa bat egiten du, bale? Testua erabili ordez, irudia erabiltzen du bilaketa egiteko, bale? Baina nolabait emaitza Googleen egingo bagenu bezala izango litzateke, bale? Hau da, horren informazioa ematen dugu. Nola erabili? Oso simple. Behin baino gehiago errepikatu dizuet, bale? Google Lenseko aplikazioa erabiltzeko, bale? Aplikazioa ireki, telefonan arabera, aukera ezberdina dauzkazu aplikazio irekitzeko, lehen esan dizudan bezala, adibidez, kameraren aplikazio irekita, bertan izango duzu kameratxo txiki bat, eta hori da Google Lensaren ikonotxoa, bale? Ikonotxo hori sakatuta, aplikazio irekitzen da. Beste aukera bat izango litzateke, Googleko bilatzeko barra horretan ere, izaten da ikonotxoa, bertan sakatuta ere, aplikazioa irekiko da, bale? Aplikazioa irekitzeko garaia, zuzenean, argazki bat atako bagenu bezalako antzeko pantai izango genuke, bertan lehen aipatu ditugun funtzio ezberdinak daude, oda testua itzultzekoa, kopiatzekoa eta abar, orduan bertan erabili behar dugun funtzio hori aukeratuko nuke, eta bain funtzio aukeratuta, nolabait kamerarekin elementua nolabait enkuadratzen dugu telefonoan, pantailan, eta botoia sakatuta, horren informazioa ematen hasiko da. Zertarako erabileteke lehen aipatu ditudan kasu eta ez aparte, erosketak egiteko. Adibidez, gustatu zaigun produktu bat ikusi baldin badugu, ez badakigu nola ditzen den produktu hori edo non eros dezakegun, funtzio horiek erabilita, Google Lensek ere ematen dugun informazioen artean, elementu hori non eros dezakegun, ze prezioarekin eta abar, bale? Beraz, hortarako ere, nahiko erosoa da, batez ere, elementu horren izena edo ezagutzen ez badugu, edo zeuzerrara baldin bada, eta ez badakigun non erosi, kasu horretan batez ere, nahiko erabilgarri izaten da. Bestela gaur egun normalean zeozer interesatzen baldin bazaigu, badakigun normalean non begiratu ezakegun,
elementu horiek erosteko, bale? Baina zazarraragoa danean eta ezagutzen ez dugunean, ba, agian hor kaso biletan oso erabilgarri izan daiteke aukera hori, bale? Baina lehen ere aipatu izan bezala, Googleen bilatza bezala da, gauza Googleen zer bilatu ahal izateko testu bat jarri behar da, kasu honetan irudi bat eman da, horren bitartez egiten du bilaketa, beraz, ez bakigu horren izena edo pistaren bat ez daukagu ere bilatzeko, ba, irudia oso erosoa da bilaketa bat egiteko. Beste aukera bat, eta honekin ere, ba, bueno, kontu zibili barra dago, bale, ze azkenen, ba, bueno, etxeko lanak ikasle gazteentzat batez ere etxeko lanak egiteko aukera ona da, bale? Badago etxeko lanen egiteko atal bat, bale? Hau da, itzulpenak egiteko atala zegoen, bilaketa normalak ere egiteko aukera bat bagenukan, testua kopiatzeko aukera ere bagenukan, eta beste aukera bat izaten da, ba, nolabait, ariketa edo etxeko lanak egiteko aplikazioen zati bat izaten da, bale? Eta honek zer egiten du, ba, bueno, gauza berdina, kamaren bitartez, ariketaren testua edo ariketak enkuadratzen ditugu pantailan, kasu honetan, irudian ariketa matematikoak agertzen dira, bale? Eta, ba, horren arabera, emaitz bat emango digu, bale? Ze emaitz, ba, bueno, kasuaren arabera, bale? Azalpenak, bideoak, edo kasu honetan ariketa matematikoen kasuan, ba, emaitzak, bale? Beraz, horregatik esan dizuet, kontu zibil behar dagoela, ze azken, ba, bueno, pixkat trampa egitea da, bale? Ze azkenen, bale, telefonoak ematen dizkizu ariketen emaitzak, baina gauza da zuk ariketa horiek garatzen eta egiten badakizu, edo ez, suposatzen da, gauza horiek egiten ikasi behar dagoela. Ordenagailuak egiten badakigu makinak gaur egun, ordenagailu batek eta telefono batek egiteko gaitasuna badaukala, gauza da. Guk badakigun egiten, egiten baldin bakigu, ba, bueno, baina ikasten ari baldin bagara, ba, suposatzen da hori egiten ikasi behar degula, ez makinei eskatzen ariketak egiten, bale, baina, bueno, ni hor, zati hortan, ja ez naiz sartzen, bale? Baina hori, jakin dezazuela, badagoela atal bat, nolabait etxeko lanekin laguntzen diguena, bale? Ariketa matematikoak, historia, kimika, biologia, fisika, bale? Ariketa ezberdinekin, ikasketa ezberdinekin laguntzen diguna, bale? Eta lehen esan dizuen bezala, ba, bilatzen dugunaren arabera, ba, emaitza ere ezberdina izango da, bale? Bideoak, azalpenak, ba, gai horren inguruan, edo zuzenean ariketa matematikoak baldin baira, ba, zuzenean arikaten emaitzak, bale? Hau da, formula matematiko bat gusten baldin badu, formula matematiko horren emaitza emango digu zuzenean, bale? Bilaketa normalarekin ere, kasu honetan, ba, zer egin dezakegu, munduan inguratuta gauden gauzen inguruan, ba, gauzak ikasi, bale? Edo zer gauzataz azken finean. Bueno, bertan idatzita dagoen irakurriko izuel lehenengo. Google Lens inguruan dugun munduaz ikasteko modu bikaina da. Landareak, animaliak, monumentuak, identifikatzeko ez ezik, produktu baten osagaiak, kaloriak, alergenoak, komendioak eta abar ezagutzeko ere erabili dezakegu aplikazioa. Vale? Azkenean, lehen ere ipatu ditugun kasu batzuetan bezala, vale? Kamerarekin nolabait ikusten dugun elementu horren bilaketa bat egiten du eta horren informazioa ematen digu emaitz bezala, ba, kasuaren arabera, bale? Kasu honetan zepatzen du, ba, janari eta hitz egiten bagaude, ba, janari hauek izan dezaken osagaiak, kaloriak, horren inguruko alergenoak edo gomendioak eta abar, bale? Hau da, beti ikusten kamerarekin ikusten gauden elementuaren arabera, ba, honek eman behar digun emaitza aldatu egin dezake horren inguruan, bale? Ikonotxoa, kameraren ikonotxoa, hau ikonot zaharra da, gaur egun ez da hau zehatz-mehatz, bale? Baina nahiko antzekoa da egia esan, bale? Baina, bueno, kasu honetan horra gertzen zezuena, Instagram oso antzekoa da, gaur egun
kolore hauek ez dakit zehazki hauek diran, baina forma eta hau ez baldin bada oso antzekoa da, bale? Eta lehen esan dut zela, kamera irekitzen baldin mozue, telefonoko kameraren aplikazioa, eta ikonotxo hori nunbaiten ikusten baldin mozue, normalean kolore baten egongo da, txuriz edo horrelako zer, ez da egongo kolore hauekin, bale? Kasu horretan, ba, hor sakatuta aplikazio irekitzen da, bale? Beste tokin batean ikusten baldin mozue, adiez Googleeko bilatzailean ikonotxo hori egartzen baldin bada, kasu horretan segura asko ikonoa kolorekin agertuko da, bale? Baina gauza bera, bertan sakatuta aplikazioa irekiko da, bale? Eta, ba hori, adibide bezala, ba hori, landariak eta animalak identifikatzeko erabili dezakegu, hizkuntzen itzulpenak egiteko, oharrak idazteko, produktuei buruzko informazioa bilatzeko, lekuei buruzko informazioa bilatzeko, errezetak bilatzeko, QR kodeak erabiltzeko, dendetan produktuak aurkitzeko, bale? Ba, bueno, azkenan bilaketak egiteko balio du, bale? Informazioa lortu ahal izateko. Laburbilduz, Google Lens, ba, tresna oso potentea da, bale? Tresna oso potentea, eta ba, hainbat lan ezberdinak egiteko garaian, ba, lagundu egin dezake, bale? Inguruko mundua ikasteko, erosketak egiteko, bidaiak antolatzeko eta hizkuntzak itzultzeko modu bikaina, bale? Lehen aipatu izuet, bidaietan, kasu askotan oso lagungarri izan daitekeela, batez ere, ba, adibidez dakit, bazkariak edo afariak eta hartzeko garaia, menua begiratuta, ez badugu ondo ulertzen zeren inguruko janaria den, ba, ze elementu dauzkan, ba, bueno, bertan ikus ezakigu nolabait itzulpena, hobeto ulertzeko zer izan dezaken janari horrek, bale? Argazkiak baldin badaude menuan, ba, argazki bat aterata, ba, bilatu dezakegu janari horiek zen elementu izaten dituzten normalean, bale? Ze azkenen gogoratu behar daukagu, Googleek egiten duena da, bilaketa bat, eta ba, hori, zehatz-mehatz zer daukan ez dakigu, kasu horretan honena alergia bat edo baldin badaukagu, ba, bertan galdetzea izango da honena, bale? Baina, nolabait orokorrean ideia bat jakiteko janari horiek zer nolabait elementu erabiltzen diren janariek osatzeko eta barra, bueno, oso erabilgarri izatena, bale? Eta, hori, erosketak egiteko, bidaien kasuetan ere, bidaian topatu behar ditugun elementuen inguruko informazioa lortzeko, bale? Elementu arkitektonikoak, kaleak, eta bar, bale? Bestalde, hori, tresna hori baliagarri izango zaigu, seguru asko zure bizitzako alderdi askotan, bale? Ba, edozein momentutan beti gertatzen da, eta hau zer da, ez dugu goratzen honen izena, eta bar, ba, bueno, kasu horretan, elementu horren izena ez badugu goratzen, kamera hartu, aplikazio hau ireki, eta aplikazioak esango digu, elementu hori zer dan, non erosi, nolakoa den, eta bar, bale? Beraz, nahiko erabilgarria izan diteke gure bizitzako arlo ezberdinetan. Bueno, ba, mila esker, gaurkoan gurekin hemen egotagatik, bale? Gaurko itzaldia pixkat motzago izango da, baina aplikazioak ez dauka hainbesteko aukera esplikatzeko. Zalantzaren bat baldin baukazue, idatzi komentarioan atalean mesedez, eta erantzuten saiatuko naiz momentu batean. Badakizue, astero hitzaldi berri bat izaten dugula, kasu honetan, aste honetan, Google Lenseko hitzaldia izango da, eta gaur aste arte, ostegunean hitzaldi berdina, baina gazteleraz daukazue, eta hurrengo astean ja hitzaldi berri bat izango duzue. Hurrengo asteko hitzaldian, hurrengo hitzaldian, interneteko erabilaren araberako hitzaldi bat izango da, hurrengoak QR-en erabilpenen QR aplikazioak nolabait erabiltzekogun aplikazioen inguruko hitzaldi bat izango da, eta azaroko hilabetarekin bukatzeko euskarako aplikazioak, bueno, euskara lantzeko aplikazioak
dauzkagun aukera horien inguruko hitzaldi bat izango da. Bale, zalantzarik ez dokazunez, hemen utziko dugu gaurkoz, mila esker Resu, gurekin gaur emetagatik, vale? Baita Jose eta beste guzti ere. Vale? Zalantzarik baldin bakazute idatzi, bai hitzaldi honetan edo bai beste dozen hitzalditan, eta zuen zalantza edo kezka horiek argitzen saiatuko gara, vale? Edo behintzat laguntzen saiatuko gara. Mila esker eta hurrengora arte. Agur.